orain arte gertatu zaigun bezala nik uste dut parte hartu dugun gehien hori horrelako dinamiketan, ba, sentimendu gazigozo batekin gaude, ez? Batetik gaude triste eta morratuta, hau lotxagarria delako, eta ez genuelako gaurko argazkia nahi zentzu batean, ez? Goizan eta pobera eman dituzte, atxilo, eta gaurko argazkia da injustiziarena, inposaketarena, salbuespen politikena, ez? Baina bestetik aldi berean, gaurko argazkia bai da gaur nahi genuen argazkia, ez? Eta batez ere goizanek eta pobun nahi zutena ere, ez? Eta zentzu horretan nolabait ba pozik, ez? Oso emozionante izan da, eta hiru hilabete eman dituzte izkutuan, gauza pila bat egin dituzte, eta gaur izan da fase honen behintzat bukaera, ez? Ba, bueno, uste dugu gaur zenbait gauza behintzat modu positiboan erakutsi direla, edo erakutsi ditugula, guk, beraiek eta Gasteizko gizarteak oro har, ez? Hari genokan osiburatuok, ba ez zela hasieratik, ba erantzun bar geniola herrietatik, eta beraz asmoa zela herrietako sustengo taldeak izango zirela nolait motorea edo dinamika aurrera atako zuen markoa. Horregatik ere guretzako eta guke Gasteizko zipratua garen rinean parte hartzen dugu Gasteizko arresian. Badago Howard Zinen testu bat esaten duela, bueno, nolabait behartzen gaituzte desobedientzia hitz egitera eta nolabait desobedientzia bilakatzen dugu arazoa. Eta esaten du, baina ez, arazoa obedientzian dago, ez? Onaino ekarri gaituen bidea, injustizia guzti hauetara ekarri gaituena, obedientziaren bidea da. Epaileko obeditzen dute, poliziak obeditzen ditu aginduak, eta guk maila batean ere, maila batean edo maila handi batean obeditzen dugu, ez? Eta igual desobedientziaren bideak zentzu gehiago dauka eta gutxiago probatu dugu, zoritzarrez, ez? Bai, ulertzen genuen desobedientziaren zutabea, ba, zutabe garrantzitsu bat izan behar zuela. Horren harira, ba, eztabaida ezberdinak sortu ziren gure baitan, eta bagia da, ba, Goizane Pou, Idoia eta Iratik, ba, erabaki zutela, baina hasieratik epaiketara ez aurkeztea eta ba, desobedientzia hori muturrera dio eramatea. Hemen zorionez, Euskal Herrian azkenengo urtetan garapen bat bizi izan duen borroka eredu bat jaio da eta garatzen ari da eta elkarralikatzen ari gara denak, ez, herri ezberdinak eta aurreko guztia, jo gese, Donostikoa, Hondarrikoa, Iruñakoa, Oreretakoa, Ekaitzena gertatu izan ez balitz, pues gaurko etekina ez litzateke berdina eta edo gaurko pues jende kopurua, jendearen tinkotasuna eta ikusarazi behar izan duten gerra irudi hori, ez? Zegoela erdialde guztia moztuta, polizia armatuz beteta, beraien fulekin eta hori, ba, normalan eskutatu nahi izaten duten gerra hori, egia egunerokoan egiten dutena, pues gaur, bueno, nolabait behartu diegu ikustaraztera, ez? Bueno, gaur ez dugu herri harresia egin, ez? Baina hor guk ere bi gauza positibo bai nabarmendu nahi genituzke, guk ez dugu uste ekimen desobediente bakoitzak aurrekoa, baino ez dakigu handiagoa edo kontundentegoa izan behar duenik ala beharrez. Bai uste dugu norabide horretan joan behar garela pizkanaka inkrestendo horretan. Baina ekimen ezberdinetarako, apalagoetarako eta ezberdinetarako tartea egon behar du eta guzti horrek elikatu behar du hori dinamika inkrestendo orokor hori, ez? Eta guk Gasteizen kasu, ba, pultzatu geha edo implikatu geha gure dinamikaren, gure Gasteizko arresiaren dinamikan. Guretzat oso importantea da hori, ze nola baite babes hori jasotzen dugu eta sentitzen dugu berotasun hori. Gasteizen ia ostegunero biltzen zen batzar orokorra eta guretzat 30-40 pertsona bastero biltzea eta gurekin batera dinamikak aurrera ateratzea zen kristona. Eta esan dugun guztiarekin, ba, bueno, gaur ez da ezer amaitzen, ez? Gehiagora joan behar dugu, bai pues, herritarren atxekimenduan, bai konfrontazio mailan, desobedientziaren ez dakite, sakontasun, baina baita zabaltasun mailan, pues, epe luzerako helburu horiek lortu arte, ez?